Uztailaren 7an, 40 urte beteko dira Joseba Sarrionandia eta Iñaki Pikabea presoek Martuteneko kartzelatik ihes egitea lortu zutenetik, Imanol Lartzabalen kontzertu ostean, bozgorailuetan ezkutaturik. Itxura guztien arabera, Mikel Albizu idazle donostiarrak antolatu zuen ihesaldia. Hiriko zirkulu intelektual eta literarioetan zuen ospea aprobetxatuta. Talde gonbidatu bat izango zela azaldu zien, eta bigarren furgoneta batekin sartu ziren kartzelara. Azken orduan, talde gonbidatuko bateria jotzailea gaixorik zela eta esan zuten etzela kontzerturik egongo. Eta bitartean, Piti eta Sarri saltsan zeudela konturatu gabe. Egiako bizilagun eskuzabal batzuek haien etxea eskaini zieten, eta bertan izan ziren iheslariak hainbat hilabetez. Ihesaldi hura Euskal Herritarren iruditerian geratzearen arrazoi nagusietako bat kortatu taldeak eginiko Sarri kantua da. Iaz, lehenengo aldiz, Martuteneko kartzelan abestu zuen Fermin Muguruzak, agintarien deserosotasunerako eta zentsura mehatxuarekin. Ez da ordea erraz isilduko kantua. 40 urte darama Euskal Herriak abesten, bafletatik Kriston martxa dabil.